Mi attacca un po'. Vai. San Pablo apostoluak Filipo tarrei. Senideo, guk zerroan dugu gure herri, eta etxaro handik itxaroten dugu salbatzalea. Jesu Kristo gure jona. Berak aldatuko du gure gorputz ez ere zara. Bere gorputz aintzatsuaren antzeko eginez. Gauza guztiak menperatzeko duten indarrez. Jaunak esana. Thank you.
Sentit dezala zuriena, eta handik egin dezala gurea.
Yeah.
hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalomo berrik kalizatik, berriz eskerrak amanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztio kontatik, aurre horaren kalizatata, itun berri eta betiko horren onola, zuen zat eta askoren zat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizkide hau nire hori garri. Hau da, sinistearen misterioa. Ibetarrik ez dela lagatza, zelera ez da horiatze, aldeola, berdiola. Horregatik, jauna, zure semean eriotza eta biztuera kogoratu, biziaren ogia eta sabarriaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskabek emanez. Aldarean zure sartitzari onartu behituzunako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jorna mundu guztian zabaldu nahi dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Francisco gure eta santuarekin, Florentzi gure hartzaerekin, eta Kristo guztiekin batean. Gogoan izan jorna, bizeko itxaropenean joan dire gure eskidiak, Juan Pedro eta gure ikasun guztiak, arritzatu zeure aurpegiaren, arbitan. Erruk izakizkiko arren, guztia betiko bizitza eritxe dezagun. Agoikoaren ama Maria Duazuarekin, Aren Zena Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, San Miguelekin, eta gizak guztietan zure adizide izan dire Santuekin, haikin batean gore zaitzan, Jesu Kristo zure zerearen izan. Honen bitartez, honekin eta honen gan, zuzira eta jakoikoan guztikun horri, Espiritu Santuarekin, Amen.
Barkatzen diegun ezkero eta ez zuten taldira eraman, baina atera gaizazu gaizetik. Jesu Kristo gure jarri, eta ez jarri, ez du egin, eta ez du egin, eta ez du egin,